Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizatzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Gure salbamenaren jaia hurbiltzean apalik eskatzen dizugu jaun handi horri presta gaitezela gero eta hobeto Pasko misterio egoki ospatzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik, horrela dintzo da jauna, hau da, nik nere herriari agindu niona. Entzun nere hitza, ni izango naiz zuen jangoikoa, eta zuek nere herria. Zabiltzate nik agindutako bideetatik, zoriontsu izan zaitezten, baina ez zidaten ez aditu ez entzun. Beren asmo eta bihotzeko grinak zituzten beren bide. Bizkarra erakusten zidaten eta ez aurpegia. Zuen arbasoak Egiptotik atera zirenetik gaudaino, egunero bihali nizkien nere morroi profetak, aspertu gabe. Baina ez zidaten ez aditu ez entzun. Lepoa gogortu zuten eta beren gurasoak baino gaiztoagoak izan ziren. Guzti hau esango diezu eta ez dizute entzungo. Dei egingo diezu eta ez dizute erantzungo. Esaiezu beraz, ona, jaunaren bere jangoikoaren mintzoa entzun ez duen herria, eta haren haserre hitzak onartu ez dituena. Galdua da leialtasuna, alde egin du hauen ahotik. Jaunak esana, erantzun salmoa, zatozte pozez oihu egin jaunari. Zatozte pozez oihu egin jaunari. Txalo egin dezaiogun salbamendegun arkaitzari. Hurbil gakizkion aurrera eskarkantuekin, jai dagiogun txalo eta eresiekin. Zatozte pozez oihu egin jaunari. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiantan Jesus deabru bat botatzen ari zen, deabru mutua, eta deabrua atera bezain laster mutua hizketan hasi zen. Giza taldeak harriturik gelditu ziren, baina batzuek onera zioten, deabruen buruzagi den Belzeburen indarrez botatzen ditu honek deabruak. Beste batzuek azpikeriaz zerutik datorren mirari bat eskatzen zioten. Jesusek gogoan zer zuten ikusirik esan zien, herri batean herritarrak elkarrekin burrukan badabiltza, herri hura oldatu egiten da, eta etxearen gainera erortzen. Satanas ere beretaren aurka ari bada, nola iraun dezake zutik haren erreinuak. Zuek diozuenez, Belzeburen indarrez botatzen ditu nik deabruak. Nik Belzeburen indarrez botatzen baditut, zuen semeek zeinen indarrez botatzen dituzte. Horrela bada, haiek izango dituzue zuen epaile. Baina nik deabruak jangoikoaren eskuz botatzen baditut, garbi dago iritsi dela jangoikoaren erreinua zuen artera. Gizon indartsu eta armadun batek, bere jauregia zaintzen duenean, haren ondasunak esku honetan daude, baina beste indartsuago batek etorri eta menperatzen badu, kentzen dizkio indar ematen zioten armak eta haren ondasunak banatu egiten ditu. Nerekin ez dagoena, nere aurka dago. Nerekin biltzen ez duenak sakabanatu egiten du. Jaunak esana. Hortzen gara,
Jesusek egiten zituen gauza, harrigarriak, bere mirariak, ez zituztela ukatzen. Hau da, Jesusi kontra egiteko erabilitako argumentua etzen esatea, ez hori ez du benetan Jesusek egin, edo truko bat izan du da, edo ez da benetan gertatu. Bai, gaurko evangelioaren entzun dugu, deabroak usatzea, bestetan gaixoak sendatzea, eta horiek denak ez zituzten ukatzen gertatzen zirenik, Jesusek egiten zituenik. Bere kontra zeudenak beti bilatzen zuten aitzakia zen esatea deabruaren boterez egiten ditu gauza horiek. Hau da, oso garbi zegoan, bertan zegoen jendearentzako, Jesusen garaikideentzako benetan egiten zituela gauza harrigarriak, egiten zituela mirariak. Eta hori ezin ukatu zuten ez da Jesusen etsairik handienek ere. Horregatik, haiek kontra egiteko esaten zutena deabruaren boterez, deabruaren indarrez egiten ditu gauza hauek. Eta modu hortan berari kontra egin nahi zioten. Jesusek pixkat haien hitzoien kontraesana ulertarazi nahi die. Hau da, Jesusek bilatzen du pertsona horiek, hori ziotenak, nola baitere bere barnean kezka bat eduki zezatela. Hau da, pertsona batek gauz bat ikusten duenean, nola baite oso importantea da egiaren aurrean halako jarrera irekia edukitzea. Ez, ja aurre iritzi batzuk zituztelako erabat ukatu nahi izatea. Ez zuen important Jesusek gaixo bat sendatzen bazu, beti aitzaki bai baino larun batez egin du, bai baino deabruaren indarrez egin du, baita hildako bat piztuta ere aitzakia bilatzen zuten, eta ez zuten inondik ere egia onartu nahi. Jesus saiatzen da konbentzitzen, eta esaten die, bai, erreinu baten, bat bestearen kontra jartzen badira, erreinua dena ondoratzen da. Ordu nola izango da, deabrua gauza horiek eginarazten ditena. Eta pixkoat modu hortan, Jesusek esaten die, bai, nik deabruaren indarrez egiten baditut gauza hauek, zuen gurasoek ze indarrez egiten zituzten. Eta hemen sartu nahi die halako kezka bezala, halako zalantza bezala. Baino, jainkoaren indarrez egiten baldin baditut, orduan jainkoa ez dago zuenekin, edo jainkoaren kontra egiten ari zerate. Hau da, sikira hipotesi bezala planteatu egin nahi zien Jesusek, haiek ere pentsaz zezaten bere barnean, nolabait ere arrazoimenaren bidez egia bila zezaten. Baina, ohartzen batzuk bakarren bat segun esko egongo zela, baietz, baina ohartzen gara asko behintzat Jesus ez zutela onartu nahi, eta horregatik behar dintzun zer egiten zuen beti kontran jartzen zirela. Eta are gehiago ikusita ze gauza onak egiten zituen Jesusek, horrek sorrarazten zuen edo handia erazten zuen barruan zeukaten atsekabea, ezina eta amorrua. Eta horregatik erabaki zuten Jesus hiltzea. Guk eskatzen diogu bestelako jarrera izan dezagula. Beti jarrera irekia, egia bilatzeko. Bere ekintzetan jainkoa eta ontasuna ikustekoa. Eta egin ditzagu orain gure eskatzen. Eskatuko dugu gaurko egun honetan behen etxeetatik urruti doden guztien alde kristauengan beti harrera ona harki dezaten eskadezaiogun jaunari. Harren eskatzen dugu jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Rosario Elizalde eta Asentzio Arregi jaunak bere baitan hartu, eta handik gure aldekin dezaten eskadezaiogun jaunari. Harren eskatzen dugu jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo jaunak bitartez. Amen.
Jauna, garbi ezazu zure herria gaiztakeria kutsu guztitik. Haren eskaintza atsegin izan dezazun, eta egia osoaren jabe egingo garela agindu diguzun ezkero, ez utzi guk ezurrezko atseginetan erortzen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun, beti ereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten. Eta horrela, beren grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko oren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Biletarrik zuzera la jauna zure bizitzarean aurrengu aurreriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Odarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Rosario Elizalde eta Asentzio Arregi, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiku arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doaksuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsian jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure agenda zegoetan zeratan, santua izan zure izena, eta horreti zure errekoa. Egin beti zure naia zegoan bezala lurrean ere. Eman guzu gaur egunontako horia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorina
seminari bateatzen diogun ezkero, eta ez duten talura eraman, baina atera izazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurearen zuen zazuria eta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zutentzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikaren bildotxa zutentzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikaren bildotxa zutentzen dezu munduko pekatua emaiozue pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna nien naiz nire etxean sartzeko, baina nizazu izaz eta sendatuko naiz.
Indar berritu jauna, etengabe zure laguntzaz, sakramentu honetan janaritu dituzunak, ospakizunean ez ezik, bizitzan ere, zure salbamen egintzaren fruitua jaso ditzaten Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Eta zure espirituarekin. beneika zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jaurikane.